Eta holan, katana, ze azkenean da, nire bakarrizketak esaten da ben dana dauko, ez? Da fina, da elegantia, baina... Bueno, fina ez da, baina asko mosten da ben gauza bat. Oso fina. Eta, Ana, adibidez, leheno beti, bakarrizketak eta humorezko historik eta beti bai oso maskulino izan dela. Zezaten dezu guain, ze ona emakumek zaudetela horre... Izan dela esan duzu, eta jarraitzen dau izaten. Ze humoria itxen etortzen da gizonezko bat, esaten dau txorrada bat, eta ja, etorten azni, izaten dut bardina eta... Mesedez, lotzarri gelditzen aizea, emateko... Zerdin honek, eta hori gaur egun pasaten da, zer daukagu hori barneratuta, ez? Humoria bakarrik gizonezkoak enberdabena, eta zorionez, ja, gero eta emakume gehiago dauz. Euskal Herrian adibidez, daukaguz Idoia Torregarai eta Mirari Martiarena, ona etorri dirazena, dirazela nitzako referente batzuk. Biziak. Idoia da krak bat, nervioa, Martiarena da lasaizea, beste kriston puntua taukoz. Eta zorizionez on Maria Blanco beba dago, asko ibiltzen azela beragaz, daukagu bebai Maialen Zorzabal bere, emakume asko kurten dabe dirazenak bakarrizketalizak, ero humoria itxen dabenak, komedia itxen dabenak, eta bihar da, zenik igarten dut. Juten azenian leku batera... Esan deuna, bera uste duen lehenoko zela, baina bihar da, eta guandikan lan gehioin bihar da, eta... Ez, eta Josea, nik igarri itxen dut. Ni holtza batera ioten azenian, ioten da beste gizonezko bat, edo ioten azni, eta bardinez nabe hartzen. Bardinez nabe hartzen, zeda, naiz, emakume bat, ganera ja, gaztia bez, ja, gaztianaz, baina berrogeta berte, eta ganera lodi ja. Da, ez como, honez ze kontako naun niri, ze gerraziengo naun niri. Hasierako hori, herri askotan holan da, hartzen dozula, ostras! Ze kontako... Ze pentsatzen zu barrutikan? Ja, igual, diskurso aldatuko, hemen, me katxiz la marre. Hombre, torroa gehi gora otortenaz. Katana teatzen zu hor, da venga, ez da? Nahi gabe, nik uste dut ez dela izaten nahi txa, baina da, barneratu eta donzo zer. Deigarri txendozu, baina gero konturatu tendia esan da, ze ondo, ez? Por supuesto, emakumia daki gula itxikizun, ez como un dana, bardine edo beto. Eta komeditza be, bai, ez? Eta zorizionez, aldatzen gaoz, baina ondinoko pausa handizak. Eta Valeriak ineon zinan, ez da? Campos Elíseos eta nola, eundoko esperientzia, zenba jende, Valeria Roseaz, supentza, Campos Elíseos antzokian itzako amets bat egibiututa, olako antzoki baten da, Bilboko antzoki horretan ganera bereziki, ni eixan izan beren teloneria esango, beren aurrekoa ineban, ez? Eixan zan ditzako zoragarrez ja. Eta publikuen hartu nebana, baina pasada bat barre, oza, izan zen, baina, zelako errez. Zema laguntzo den hor, beire. Ez dakit, asko. Asko. Ez dakit, labeo. Non gozatezu gehiago, hola, gaztetxetan itezunian hola txikitxoen bat, ondi bat, bueno, danak da gustatzen zaizu, desberdina izatea, ez da? Niri gaztetxetan dabe asko, Pilo bat, girua oten da, eta jentia dao bero, eta jentia gogoa dauko, eta hartzen dozu. Baina gero bebai gustatzen jate, erritxetara, ez dakit, iguale, aian engenduan polideportibo baten, bertan bebai, jentia zoragarri izan zan, gure zirkuko karpan engendun tolosan pasada bat izan zanan itzako berez izena, da gero ontxene eindotena Antxonen telonera izan az Donostin, eta izan zan pasada bat, bebai. Osan itzako hori da, Antxonen telonera izatea, hori bat, eta jente guzti horren aurrian, justo nire bakarrizketa hasi orduko hori eitxia, izan da eskola hon bat, bebai. Orduan, niri dana, herri txikinetakoak pila guztan ja, diman zintia bezoragarria izan zan. Edo nun ondo, asko gozatzen dute. Publikoa ezberdina, oso ezberdina da publikoa, provintzien arabera. Botatuko zeate, bueno, telebistan ez tezu gutxi lanak, eta holtza gainetan da ibiltziaz ez tezu gutxi, beste gauzako edo sare soziale, danak egin jarraitzen dezu, ez da? Ni dana. Danak egin, da nola emateizu bizitzak. Hori zaten doni. Guri bakarri lagaigo abandonauta, beste danak egin jarraitzeu. Begitza. Penia moten hau amenez egotia, askotan bitan ezin da banatu bat, ez da? Ezin ja, orduan, penia moten hau. Baina, egin esan oso gustora nabil, ze nik telebista maitxe dut, bebai. Osa, bakarrizketan kontu, baina nik telebista asko maitxe dut. Orduan telebistan, kolaborazio ezberdinak etxendoraz, bi basueken, gora bihotzaken egonaz, bebai on-RH positibon humoria eitzen, ze bi basuekin beti zerizua edo lan. Baina dana gustaten jatu humoria da, bai gustaten ja gauza zerizua, reportajiak eitxia bi basuekin moduan, ez to nahi ezer galduz eta na gustaten jak. Kampora behoanaz, bai, zuzendari lanetan be, bai, ez, primeraneko Ibanan Maite Beauty, Iban eta bere amakin
Zoragarri zara. Horrekin ezin zaspertu ez da? Horrekin da gozabat, orduan, danaz gozatzen dut, eitzen duten guztizia, guzta eitzen jat, orduan, zer itxi, ezke ezin jot itxi? Ezin jot itxi, ez tona itxi, ez? Ezin da, utzi. Aldan neurrin, aldana iritsi, hori du dio, Bai.